Lau toki paregabe dituzu zain Arabako mendialdeko asfaltu naturalen paisaian. Maiztun hasiko gara, tren geltoki zaharrarekin, orain udaletxe bihurtu dena. Bere eliza liluragarria da, eta erloju bitxi bat du papamoskaz batekin, zeinaren xehetasun paregabeek irribarrea eragingo dizuten. Ataurin, herri txiki honen lasaitasunak inguratzen zaitu. Bere mehatze ondarea, Luzia meategia, eskualdeko asfaltu naturaleko aztarnen garrantziaren lekuko da. Antoñana, Erdi Aroko hiribildua, harresi bereizgarria du, gaur egun herriko etxebizitzetan integratzen dena, etxe norma gisa funtzionatuz. Eta Korrezera iritsiko gara, Izkiko parke naturalaren oinetan dagoena, etxeak zeharkatzen dituzten pasabideak dituzten kale ikusgarriek harrituko zaituzte. Lau herri, Arabako mendialdeaz maitemintzeko lauera. Ezagutu leku horien sekretuak eta bizi ezazu haien historia.